batetik gure bertso jarduna modu ezberdinetan ematen da, ez da berdine bertso afari, baskari, edo kontestu kolokialago batean egon, edo jaialdi batean, edo eszenatoki batetik ari, eta publikoa nolabait izan dazu goian, eta publikoa behean, ez da. Humoraren tartea izan zela burren jendeak beti nahi izaten du, edo gustuko du, bertako elementuak erabiltzea. Izan pertsonak, edo gaiak, edo. Eta horrek badu arrisku batetik distantzia laburran gertatzen da, zartan zu gaiarekiko daukasuna edo personarekiko daukasuna, distantzia handia da, edo ez ezagutza ere, bai ez. Eta irristadarako terreno ona da hori, ez da. Baina distantzia laburrak urgentzia eta errorerako margena eta batez ere humorea hausnarketatik baino beharretik egiten ari sarritan. Bueno, gure funtzioen artean badago humorea eta pixkat kezkatzen hauen gauza bat bada, azken urteetan behar bada areagotu da eskabide hori inkluso, ez da? Bagauderen kontestu horietan eskolokiaretan, afari, baskari, pote, badakizu bertzolaria edozein formatutan sartzen da. Humorea, jentak asko eskatzen du humorea, kontu seriorik ez, hori beste gai bat izango litzateka aztertzeko ez zer gertatu den herri honetan orain alako premia egoteko ez. Nik ez dakit denarekin egin daiteken humorea, baina nik bai erabaki du momentu batzutan zerekin ez egin humorerik ez. Hori esaten dut adibidez, reakziobidearekin gero jartzen dut baita adibidea nola beste jardun baten hartu duan beste bide bat da, baina torturarekin, bortxaketarekin, ez dakit alako gaiekin enago prest. Ez dut jarri naiz, Virginia Ignazek esaten zuen bezalazu norbait eta esparregin nahi baduzu prest egon baduzu bere larruan sartzeko ez hori klauneko lege bat omen da. Uste normalki ez dugula praktikatzen guk, ez da. Eta beste alde batetik pentsatzen dudalako batzutan zera horretan gurpil zorro horretan jendean sartuta perspektiba ere galtzen dela eta besteari buruz parre edo demagun kasu honetan etxaiari buruz parre egiten ari garela uste dugunean ari garela gure burua gehiago zapaltzen.